take it. Great. Get the paperwork started. Thank you. What? Royal Hotel du izena Kitty Greenen film berria eta aurkezteko zuzendaria dugu hemen. Ondo iruditzen bazaizue, galdera txandari ekingo diogu, asko zaretelako, eta bestelanik lagunduko dizuet ez dakit. Lehen galderariko te dagoen? Yes, hello. Why are the girls Canadian? Bai, kaixo, zergatik dira neska kanadiarrak? Eskerrik asko galderakatik Amerikar emakumeak dira. Beraz, Asiatik lehen estenatik ikusten dugu Amerikarrak direla. Eta ikusten dugu kanadiar gisa definitzen dutela bere burua. Eta batzuek galdetzen dute zergatik kanadiarrak, historia komplexua da, neskak batek esaten du, mundu guztiak gustatu zaie kanadiarraren itxura plantak egiten dituzte, nolabait lotura hobea izateko Australiako jendearekin. Kaixo, eskerrik asko filmagatik, nik galdetu nahi nizuke argiaren tratamenduari buruz, hain zuzen ere, barrualdeetan asko laguntzen du, sentipen hori izateko, eta baita ere ze ugerra den dana, nolako izan zen argiztapen lana? Bai, barneko argia, bai, barruan dagoen argia zari zara, bai. Galdera interesgarria da, egia esan Australiako eguzkia gogor jotzen du, argitasun handia du bertako eguzkiak, beraz barrualdean sartu garenean saiatu gara nolabait arakatzen iluntasuna, kanpoan argia handia dago eta barruan nahi izan dugu kontraste hori egin, ez, barrualdeko iluntasun bat, nolabaiteko giro bat sortzeko, giro ilun bat sortzeko, tentsoa sortzeko barrualdeetan. Filman denak tensioa sortzen du, tensioa eraiki egiten du. Hau da, kontua da, xehetasun sotil, bisualak, soinuzkoak ematea, giro berezi hori sortzeko, mundu berezi hori sortzeko. Ez dakit hori nahi du sortu azken batean. Hemen, beltzez jantzita dagoen neska hau. Zorionak, Kitty. Ni Australiatik nator, beraz oso bitxia iruditzen zait hemen egotea. Hau da, uste dut kastina bikaina dela. Nola izan zen audizio aldia? Eta nola uste duzu hartuko duela gizonezko arrunt batek Australian filma? Guk kastin gehienak egin genituen eta tokikoak zeuden eserita pabean eta beraz guk Australia hegoaldean filmatu genuen. Beraz tokiko antzezleak erabili genituen eta izan ere antzezleak tokikoak dira, batez ere guk Australian lan egin filmatu genuen, Adelaidan filmatu genuen eta jende oso atsegina da tokikoek parte hartu zuten filman. Esan dudan bezala. Eta antzezletako batzuk, Dan adibidez Dolirena egiten duna, oso ondo enkajatu zuten tokikoekin, zerbait hartzera ateratzen ziren, filmaketa eta gero, beraz giroa ona izan zen eta etzen bat ere zaila izan jende aurkitzea filma egiteko. Australiako gizonezkoei dagokionez nik uste dut film interesgarria dela. Ze ez da soilik indarkeria ikusten, hau da, nolabait beti izai gaude ez, indarkeria noiz iritseko, eta iristen denean ikusten dugu jendean nola portatzen den, eta ikusiko dugu ea horrek deserosotasuna sortzen duen edo ez. Nik galdera bat egin nahi dut, erabil dezakezu, bai. Nik galdetu nahi diot Kittyri uste dut proiektuaren jatorria, sintonian dago, orain arte egin duzun zinemarekin, dokumental bada hotel bate funtzionamenduari buruz Australian, jakin nahi nuen hori den eta pixka bat azaltzeko, hori. Bai,
Bai, ni epaimai batean egon nintzen, dokumentalen epaimai batean, eta bi eskandinaviar emakume bat zuen historia bat ikusi nuen, motxila hartu eta bideia egin zutenak, eta filman agertzen den herri antzeko batean bokatu zuten. Eta hori erabili genuen trampolin gisa, abiapuntu gisa, gure historiarentzat, noski ezerk ez du zer ikusirik, ez du elkarrezketarik atera dokumentalik eta ezer, baina bai inspiratu nintzela dokumental horretan. Han beste galdera badago. Bai, egunon, gustatuko litzaidake jakitea ze uste dut filmak jokatu egiten duela 70ko hamarkadako zinemarekin buelta ematen dio eta emakumeen alde jartzen du lehenik eta ben pixka bat hitz guzu horri buruz, hau da indarkeria matxistaz nola hitz egiten duen, gizarteaz, gizarte patriarkalaz nola hitz egiten duzun zinematik abiatuta. Bai, nik uste dut historikoki zineman bi emakumeen gazten film bat ikusten dugunean nonbait galdurik daudela, normalean pentsatzen dugu, hil egingo dira, zerbait pasako zaie, akatu egingo dituzte. Eta orduan guk nahi genuen irudi hori erabili modu desberdin batean, eta transmititu indarra, transmititu nola emakumeek elkar topo egiten duten, eta nola bere burua aurkitzen duten horrelako egoera batean. Guk nahi genuen nolabait erronka beldurrezko filman ikusten dugun horri. Generoarekin jokatu dugu, baita ere publikoaren espektatibekin jolasten dugu, eta horrek batzuetan publikoa erotu egiten du, ze pentsatzen dute zerbait okerra gertatuko dela, norbait hilko dela, eta bai, aitortzen dut, asko gozatu dugula jolas hori eginda. Noski. Eta pixkate hori da, eroi emakumeen defentsan egiten dugu azkenean, garaitu egiten dute. Egia da horixe galdetu behar nizun. Hau da, ze joko egiten da, hau da, ematen du terrorezko film bat, denok pentsatzen dugu odola egongo dela, eta ez da horrela. Eta uste dut asmatu egin duzuela, eta jakingarri bat dut honen inguruan. Euneren batean, pentsatu zenuten, nahi izan zenuen beldurrezko generoaren osaigai gehiago sartu, pintzelkada bat, edo odol gehiago, edo ea ideia hasieratik horrelakoa izan zen, ez, joka dezagun horrekin, hau da nik sartu nahi dudan jolasa. Nik uste dut, emakumeen kontrako indarkeria gehiegizko ikusi dugula jadanik orain arte, eta nik gauza desberdin bat bilatzen nuen, hori izan zen ere helburua. Filma garatzeko orduan pentsatu nuen nola esploratu dezakegu jokabide hau. Eta bai, komplexua da deskribatzeko, baina jokabide hori, hau da, sarrera puntu bada, sarbide puntu bada sexu indarkeriara, eta baita ere indarkeria matxistara. Eta guk azken finean nahi genuen indarkeria hori ez hain urrun iristea. Beraz, moztu egiten balin bat duzu hasieratik, ez du eskalatuko. Beraz, jokabide horiek ikusi egin behar dira. Eroso nago, baina ez dakit oso ondo zer egiten dudan, aldingo dut, ez dakit, pixka bat dantza hori, non dago marra hori, noiz zeharkatzen dugu, eta zergatik. Nik sekula ez dut ikusi beldurrezko film bezala, azkenean publikoak esaten du beldurrezko film dela. Ze irudi horiek ikusten ditu, eta ematen du norbait hilko dela, baina inor ez da hiltzen. Nik ez ditut spoilerrak egingo, sentitzen dut, berbada zerbait egin dut, spoilerra egin dut. Baina jendeari izan nahi diogu, badagoela modu desberdina film mota hau egiteko, eta emakumeak fuerteak direla, sendoak direla azken batean. Ni galdetu nahi nioke, indarkeria matxista zari garela, eta mikromatxismo eta tikasi eraso eta eraino. Nola lotuko zenuke filma zure The Assistant opera primarekin? Nik uste dut bi filmek tratatzen dutela jokabide patroien inguruan, jarreraen inguruan. Jarrera sexista, matxistak, biek jazarpen sexuala tratatzen dute lanean nolabait. Hau da, film oso desberdinak dira biak,
Julia Garner oso bi filmetan zegoen, baina bi filmek tratatzen dute nola prozesatu ingurunea. Eta bera sentitzen baldin bada seguru, nola kudeatu dezake egoera hori lehen filman bere lana, nola funtzionatzen duen bere lanan, eta bigarren honetan, hau da, alkoholaren kultura, ez? Australia film oso desberdinak dira hala ere. Nik galdetu nahi nizuke, filmaren puntu sendoenetako bat, nire lankidek esan dutenaz gainera, hau da matxismo egiturazko horretaz gain, eta gainera ze irudikapen dagoen emakumez filman, pixkat hortik aterata, hau da agertokia, eszenatokiaren garrantzia, nola erabiltzen duzun Australiako ingurune hori zure istorioa kontatzeko. Nolabait garamatza Australiako zinemagile etara Peter Weir, George Miller, hau da zein modutan filmatzen duzun paisaia. Eta nola paisaia horrek baldintzatzen dituen pertsonaiak, nola landu zenuen eszenatokia, ingurunea. Ni australiarra naiz, baina hau da nik Australian egiten dudan lehen filma. Beraz, egiteko ideia sortu zitzaidanean pentsatu nuen. Hora kontatu dezaketain historio iluna Australiako kulturari buruz, baina gainera erakutsi paisaia zoragarri hoiek, bikain hoiek Australian ditugunak. Beraz, herrialdea eta edertasuna erakutsi nahi nuen, baina gainera erakutsi jokabide mikrokosmoak daudela, berbada ilunak. Eta egia esan, mehatzaritza herri txiki batean gaude, hautsez beteta, urrun dago, eta lehenik eta behin egitura bat aurkitu bait nuen, taberna. Eta elementu hauek guztiak elkartu nahi izan nituen. Eta gainera bidaia bat muntatu neskentzat, eta erakutsi ere paisaia ze eder izan daiteken merezi du erakustea noski. Paisaiaren edertasuna Australiako paisai eder horiek. Bai, ni berriz, nik galdetu nahi nizuke pertsonai maskulinoi buruz, eta beran agertzen direnak eta beren jokabideak, nolakoak diran beraiek, nola idatzi zenituen, hau da, jokabide horiek gidoian jarri zenituen ikusi dituzulako jokabide horiek han gizonengan, edo nolabait gizonezkoen ideiarokor baten isla besterik ez da? Bueno, kombinazio bada esango nuke. Bien arteko kombinazioa. Hau da, gidoia Oskar Redinek eta nik batera idatzi genuen, eta hor sartu genuen Australiako ahotsa, eta pentsatu genuen, nolakoa izango da pertsonai bakoitza. Eta egia esan, esperientziak elkartzen dituzte, nire bizitzakoak, Oskarreko bizitzakoak, gainera badaude jokabide batzuk, aipatutako dokumentarian ikusitakoak, hau da, guk nola dena fusionatu egin genuen, egituratu genuen agertzen diren pertsonaiengan. Eta ikusi zer erakutsiko genuen, nola iristen gara lerro horretara, nola gainditzen da lerro hau hainbatetan. Egia esan pertsona horiek oinarritzen dira guk ezagututako pertsonengan, ikusitako pertsonengan. Ez bat dago galderarik, bai, hemen. Hemen aurrean bat eta gerotzea. Zorionak filmagatik. Oso film ona iruditu zait. Eta Bartzelonan ikusiko dugu zinema asiarraren zinemaldian eta desiatzen gaude proiektatzeko. Eta galdetu nahi dizut aborigeneen presentziari buruz. Ze iruditzen zait oso interesgarria ze kontraste dagoen aborigeneen eta australiarren artean nolabait eta kanadiarren artean. Hau da, mundu desberdinetako pertsonaiak dira. Eta horregatik interesgarria iruditzen zait emakumearen ahalduntzea, emakume aborigenearen ahalduntzea, eta hori aldi berean emakume hori da
taberna eramaten duen gizonaren emaztea, edo bikotekidea, taberna edo dena delakoa. Eta ze harreman ezartzen den pertsonaia guztien artean emakumea ahaldundua dago, izan ere film guztian oldarkortasun handia dago, indarkeria matxista ikaragarria, esan den bezala, eta aldi berean emakumearen ahalduntzea ere badago oso garrantzitsua. Nola nahasketa horrek, edo zergatik nahi izan dituzu hiru mundu hauek nahasi, hiru kultura hauek azken batean? Yeah, I'm not sure. I mean, mostly in adapting sort of this documentary, there was no female. Bai, dokumental hau egokitzeko orduan, No woman working in this club. hasiera batean, ez zegoen emakumerik tabernan. We're looking to create a character that could Beraz, guk nahi genuen pertsonaia bat sortu, mundua neskei erakutsiko ziena. Eta gizon batek estazioan jaso izan balitu, ordan pentsatuko nuke, bai, bueno, neska hauek hil egingo dira. Eta horrela mantendu egiten dugu espektatiba hori. Eta gainera, aborigen emakumearen egiten duena antzezle oso bikaina da eta esperientzia handia du. Zinemagintzan bere lanaren zalea mortua gara, emakume oso indartsua da, eta berak eta gizonak harreman osona zuten, eta bai ikusten dela harreman egoki hori, eta pentsatu genuen, bueno, ze gertatu da beraien artean, harreman hori egon badago, desagertzen da, berriro hartzen dute, eta ikusten dugu nola bera nekatuz doa, eta esaten du, onaino iritsi naiz, eta ni banoa. Garrantzitsua da emakumeak lehen urratsa ematea, ze horrela neskek ulertzen dute, ze gertatu den. Eta nola bea aldunduta dagoen eta ematen duen urratsa. Nik uste dut, antzezle oso interesgarria dela, pertsonaia oso interesgarria, eta zoragarria iruditu zitzaidan mundu horiek guztiak elkartzea eta mundu desberdin bat sortzea pieza horiekin guztiekin. Hor atzean. Felicidades por... Zorionak filmagatik, zuzendaritza ariketa bikaina iruditu zait. Galdetu nahi nuke, nola lotzen duzun, bueno, hasieran ikusten dugu, Julia Garner musuka itxasontzian, eta jakin nahi nuke, horretaz gain, pertsonaia nola hasten da, gero nola konektatzen den Julia Garnerrek alkoholarekin eta iraganarekin. Eskerrik asko. Bueno, Julia eta ni jadanik aurretik lan egindakoa gara, oso harreman ona dugu. Bi film egin ditugu, baina ematen du beti danik ezagutzen dugula elkar. Eta nik uste dut berak asko ekarri zuela pertsonaiarengana eta haren garapenera. Eta tabernara izten denean, berak ez du horregon nahi, hori argia esaten du. Eta lehen eszenetan nahi genuen erakutsi, badakiela gozatzen, seguru sentitzen baldin bada, ondo pasatzen dakiela. Eta, bueno, horrela erakusten du nolakoa den. Bera egoera normal batean, non ez duen beldurrik eta horrela pertsonaia eraikiz goaz. Ikusten dugu bere lehen zati hori, ondo gozatzen du, ondo pasatzen du, eta gero beldurra duen beste parte hori. Gaztea zarenean eta bideatzen duzunean dinamika hori gertatzen da. Hau da, norbait ekartzen du bere gain erantzukizuna, kudeatzen du dirua, eta besteak gehiago gozatzen du. Eta orduan nahi genuen Julia eren pertsonaia erakutsi arduratsu gisa, baina gero ondo pasatzen dakiena. Nik bideatu dudanean, bi zati eta bien aldeetan egon nahi, beti rol bat edo beste nuen, segunetan horrekin ninduan. Juliak oso aurpegi adierazkorra du, oso begi handiak ditu, eta kamerak maite du bere aurpegia. Beraz, pertsonaia oso interesgarria da, eta ni Juliak eta nik oso ondo pasatu dugu. Berak oso gutxirekin asko transmititzen du, egundoko talentua du. Bai, aprobetxatuko dut, pixka eta abusatzeko eta bi galdera egiteko.
Nik galdetu nahi nuke Hugo Weaving'i buruz oso kamaleonikoa da. Antzezlea nola izan zen berarekin lan egitea. Ze ikusten dugun berriro asko aldatzen dela bere rolean. Eta gero, baita ere galdetu nahi nuke, ez dakit proiektu berririk duzun eskuartean. Eta horrela baldin bada, ea lotuta ote doan pertsonaia femeninoekin. Eskerrik asko. Yes, Hugo Weaving is a legend. Bai, and we love him. Hugo Weaving legenda bada maite dugu. Oso presentzia atsegina da. Nahi genuen antzezle bikain bat izan, baina gainera gizaki bikaina ere bai. Hau da, Oitsasuntziko kapitaina, nola bai. Eta mundu guztiak errespetatzen du, eta profesionaltasun handia ekarri zuen klase handia. Oso profesionala da, Hugo oso detailista da. Eta dena hartzen du kontuan. Notak hartzen ditu, oharrak hartzen ditu, gauza asko eskaintzen ditu, eta entseguetan argi ikusi nuen. Funtzionatzen du oso modu espezifikoan, eta kolorea ematen dio egiten duen guztiari. Eta benetan harritzen hau, edo zer gauza eskadi zaiokezu eta berak egiten du. Beraz, zoragarria izan da berarekin lan egitea. Eta proiektu berri bati buruz, ez dakit oso lanpetuta ibili naiz. Film honekin, bidaiatzen batetik bestera ideiak ditut, bai. Eta Juliak eta nik lanean jarraitu nahi dugu elkarrekin, 3. film bat egineko genuke. Ikusiko dugu hori gauzatzen den edo ez, baina gustatuko litzaidake bai. Emakumei buruzko historia kontatzean niretzat zerbait naturala da, ni emakumea naiz. Eta usten balin badidate, espero dut emakumeen historiak kontatzen jarraitzea, finantzatzen balin badidate behintzat. Kaixo berriro. Alduzu zure motxilera historiorik, bai, motxilak joan naiz Europa marrena, asko bideiatu dut modu horretan, motxila hartuta. Eta bai, badira nire gauzak filman, eta gauza berriak ere bai. Eta ja, ez dakit oso ondo zer den ere eta zer ez egia esan zaila da beriztea. Baina bai, uste dut nire ondarralea jarri dudala, baina bai, motxila hartuta bideiatu dut, edan, alde batetik bestera ibili. Galdera bat egingo dizut, pixkat kontraposizioan jarreta, zuk egin dituzun, fikzio filmak The Assistant eta The Royal Hotel. Etengabe insinuatzen duzu, ez genuen ikusten nola lertzen zen indarkeriaren filman, baina hemen indarkeriaren lekuko gara hasieratik bere aldaera guztietan. Jakin nahi nuen, pixka bat hitz egin aldaketa honen inguruan. Eta zer izan da zailagoa zuretzat, indarkeria egiturazko eta matxismo honen berri esan eremutik kanpo, edo hemen egin duzun bezala lehen planotik adieraziz, ze indarkeria bizi dugun emakumeak modu sistematikoan, pixka bat jakin nahi nuke prozesu horri buruz, zure filmen idazketatik hasita. Nik usten dut bi filmetan, The Assistant eta The Royal Hotel, nik nuke esango hau esplizituagoa denik indarkeriari dagokionez. Nik uste dut indarkeria txantxa horietan dagoela, txantxa txar horietan, mehatxugarriak direnak aldi berean. Eta azken batean hauxe egiten dut, deserosotasuna arakatu, ze deserosoa den horrelako espazio batean emakumea izatea. Oso espazio egazkorrak dira. Aldaketa badago, baina ez dut uste horren handia denik. Nik uste du bigarren film honetan jarraitzen du dela gauza bera egiten, tentsioa dago noski, baina gainera asko planteatzen dugu zer gerta diteken.
pixka bat pentsatu egiten dugu, hau gaizki joango da, baina, bueno, oraingoz ez doa hain gaizki, ez dakit oso ondo noa doan egoera hau, eta ez naiz batera eroso sentitzen. Ari gara deserosotasun hori esploratzen indarkeria sistemikoan, kultura arazoa da. Baina bai, noski, bi filmetan modu desberdinetan esploratzen da indarkeria. Kaixo? Pixka bat berandu iritsi naiz, ez dakit erantzungo zioten galdera honi, ez ditut spoilerrak egin nahi. Filmaren amaierari buruz hitz egin nahi dut, hau da, dena erretzen dela. Eta hori da berbada indarkeria matxistarekin bukatzeko modua, edo badaude beste modu posible batzuk. Bai, ara, ez dakit oso ondo filmaren amaiera estropeatu kontatzen ze gertatzen den. Nik uste dut amaieran, edo amaierak interesgarriak direla, gustatuko zaizkizu, edo ez. Amaiera hau probokatzailea da. Baginekien amaiera honek arazoak emango zizkigula, eta deserosotasuna ere ekarriko zuela. Baina egia esan, nik ziurtatu nahi nuen, zinemagilea naizen aldetik, helarazi nahi nuela mezu hori ez dago ondo, eta azkenean, azken batean zer egin behar dugu amaitu jokabide horrekin. Hori da mezua, mezu nagusia. Nik helarazi nahi dudan mezu nagusia film honekin eta filmaren amaierarekin. Eta The Assistant filman beste amaiera bat du, oso amaiera tristea da, hau da oso film iluna da. Eta kasu honetan, nik nahi nuen lortu amaiera probokatzaileago bat. Eta bai, ez dakit nola esan, oso sutila da, baina, bueno, hortxe dago. Ingelesez egingo dut galdera eta gero itzuliko dut nire galdera. Gustatuko litzateke pixka bat hitz egitea pertsonaia bati buruz. Emakume bati buruz tabernan. Ikusten dugu emakume hori bizi dela kultura matxista batean. Pentsatu duzu bere rola zein den? Emakume mota horren rola zein izan diteke beste film batzuetan? Errepikatzen ari da galdera. Machista también, y si para un futuro proyecto piensa tener algunas mujeres de mayor edad en las películas, ¿qué piensa en cuanto a ese punto que se comentó en la mesa de ayer? Gracias. Dokumentala ikustean, inspiratu ninduen dokumentala, emakume australiar gisa pentsatu nuen, ni egongo banitz leku horretan, seguruenez onartuko nuen gehiago kultura hori, emakume eskandinaviar horre baino gehiago esango nuke, txantxe badatak ito. Nik uste dut Australiako emakumeak askotan onartu egiten dute, dagoena, eta iruditzen zait, atzerritarrak izatea testu inguru horretan, horrek erakusten du nola dauden prestesetze esateko beraz. Tabernako emakume australiarrak pertsona horiek ordezkatzen ditu kultura hori mantentzen dutenak. Besterik gabe onartu egiten dute dagoen kultura eta aurrera jarraitzen dute. Eta noski antzezlea, rola egiten duen antzezlea, zoragarria da, xarmangarria, oso komunikatiboa da, elkarri askotan idazten diogu, eta oso ondo pasatu zuen, eta oso ondo pasatu genuen berarekin, baina hori da erakusten duena pertsonaia horrek, hau da kontua, ez da bakarrik gizonengandik bizi dirauen kultura bat, baizik eta emakumeengatik ere bizirik dirau. Eta gainera neskei esaten die ere gauza nahiko bitxiak, ez? Filman. Eta Juliaren pertsonaia deseroso sentitzen da bera entzutean, baina ez dakiz ondo nola kudeatu emakume hori. Nora nahi ere zoragarria izan da berarekin lan egitea. Gustatzen zait emakumekin lan egitea. Eta proiektu bakoitzean saiatzen naiz aurrekoa zabaltzen. Eta lortzen balin badut finantzaketa, jarraituko dut egiten. Eta proiektu bakoitzean esaten dut, hau da, nik dudan finantzaketa saiatuko naiz egiten, ahalik eta hobekien nire lana. Eta jende askoren gana iritsen nahi dut, nola nahi ere proiektu hauek pertsona asko hartzen dituzte bere baitan. Eta lortzen bali badut finantzaketa gehiago, proiektu gehiago sortuko ditut, handiagoak albaldin bada. Lehen, galdera baten ondorioz esan duzu, zuritzaizula iruditzen zure filmak bat egiten duenik terrore edo beldurrezko zinemarekin. Baina The Assistant ikusita eta The Royal Hotel ikusita badaude
hainbat gauza bi filmetan, lotuta daudenak tentsioa lantzeko moduarekin, baita ere indarkeria lantzeko moduarekin adierazkorra izan edo ez, eta nolabait asko konektatzen duena genero filmarekin. Bai beldurrezkoa, bai thrillerra, beraz galdetu nahi nizun, ea baduzun tentaldirik beldurrezko filmen bat egiteko. Askotan hitz egin dugu ere beste hainbat kiderekin, ze zure filmetan beti dago zerbait beldurrera joaten dela, naiz eta gero errealitatean ondo ainguratuta egon. Ez dira genero film puruak, baina norabateko flirteoa daukazu beldurrarekin. Bueno, nik esploratzen ditut interesgarriak iruditzen zaizkidan gauzak. Bizitzan ikusten ditudanak eta ideiak ekartzen dizkidatenak. Bai, ez zaila da hitzak jartzea. Eta nik plataforma bat baldin badaukat eta jendeari erakutsi badi ezazkioket gure kulturako alderdiak, uste du erantzunkizun hori dudala, eta kultura eta normalen ikusten diren zatiak, kulturaren zatiak erakutsi nahi dut. Beraz, mikroeraso horiek, une txiki horiek, eragina sor dezaketen, izan dezaketenak pertsonaren autoestimua eta ikaratu egiten dutenak, nik uste dut hori erakutsi egin behar dela. Eta erakutsi nola jokabide horiek eraso egiten diten pertsonei. Eta nola aldatu daitezken gauzak xehetasunetatik abiatuta, txikienetik abiatuta. Eta nik aldo dana egiten dut nire zinemarekin, noski. Ez dakit beldurrezko film bat egin nahi dudan edo ez egia esan. Ez dakit. Uste dut generoa bigarren mailakoa dela niretzat. Nik nahi dut oinarritu esploratu nahi dudan horretan eta gero ikusi nola sartzen dudan hori generoaren barruan. Generoan espektatiba asko daude. Eta ni saiatzen naiz pixka bat horretatik ateratzen. Zinemaren historian pertsonaia femeninoak ez dira tratatu heroi gisa. Kaixo, nik jakin nahi nuen, Australian badagoen legerik emakume kontrako jokabidearen aurka egiten duenik eta indarkeria matxistaren kontra egiten duenik hemen Espainian dagoen bezala. Bai, baina filma ikusten duzunean jokabideak aztertzen balin badituzu, ez ere ez da aldatu. Edo ez da gertatzen legearen kontra joan ezer, espazio nahiko bitxian gaude. Teknikoki ez da deliturik gertatzen, ze badago kolperen bat, baina istripuz gertatzen da. Beraz ez da marra zeharkatzen. Baina jokabide horiek deliktiboak ez direnak edo kriminalak ez direnak, baina bai eraman dezaketela, ez badira gelditzen, eraman dezakete delitu batera. Ez dakit galdera gehiagorik ote dagoen. Ez badago beste galderarik, nik pixka bat isteko, zirkustantziengatik aurten, ezin dugu bi antzezle nagusiak hemen izan, baina bai galdetu nahi nizuke pixka bat berarekin egindako lanaren inguruan, baina ez bakarrik antzezle gisa. Baita ere bi pertsonaiak idazteko orduan egin duzun lana, ze biak antzeko norabidean doaz, oso diferenteak dira. Eta gatazka bat dago bien artean, gauzak ikusteko moduan beraz, bi galdera, lehen da bizin nola idatzi dituzu bi emakumezkoen paperak eta gero nola izan den lan egitean Julia Garnerekin eta Jessica Henwickekin. Bueno, hainbat modu daude gauzak ikusteko, bata da ikustea nola kudeatzen dituzten emakumeek iraganeko traumak. Batzuen besterik gabe edaten duzu, ez duzu pentsatzen, ondo pasatzen duzu eta ez zara horregatik eskatzen.
Eta beste kudeatzeko modu bat da oso zuhurra izatea. So we had these kind of two narratives essentially. Julia took Aztertzea non zauden eta beti oso erne egon. I was going to work with Juliak we worked together before. And we were looking to cast horietako modu bat hartu zuen eta Jessicak beste bat. Jessica nahi genuen norbait kimika ona zuena Juliarekin noski. one who I felt like could get along with us. Eta enuen bilatzen antzezle bikain bat baizik eta naturalki taldean ondo sartuko zena, Juliarekin ondo moldatuko zena. Emakume oso serioa da egiten duen guztian, oso zehatza da. Precise because Liv, the character, is very messy. Kezkatzen ninduen zehatzegia izatea, ze bere pertsonaia ere pixkat zoroa da. Sweet and kind, Eta everything you need nik uste du denetatik duela, beharrezko osagai guztiak dituela, eta zunbidez ikusi genuen elkar, eta berela konturatu nintzen ona zela. Rolarentzat oso ondo moldatu ziren biak, oso ondo ibili ziren lanean, Juliak ere sentitu zuen berarekin bat zetorren norbaitekin ari zela lanean, eta profesional hutsa zela eta oso ondo egiten zuela. Eta beraz, amaitu egingo dugu prentsaurrekoa eta atar ofizialeko filmetako bat. Eskerrik asko Kitty Greeni bere denboragatik eta bere arretagatik eta zuei ere bai.